Bueno, ba, arratsalde on, Alondegira hurbildu zareten guztioi, pantailaren beste aldetik jarraitzen gaituzunoi eta Euskal Herriko txoko desberdinetatik etorri zaretenoi, mila esker eta ongi etorri. Urduñako Gazte Asanbladak eta Aiaraldeko Euskaldun Kontseilutik eskutik antolatu dute gaurkoa. Gazteak euskara eta olioa bezalakoak diotenei, ba, gaur oker dabiltzela erakutsiko diegu eta gazteok dugu hitza eta badaukagu zeresana. Lau gonbidatu berezikin egingo dugu solasaldia eta ondoren oholtzatik jausi eta publikoarekin nahastuta, ba, iritziak partekatuko ditugu. Bale? Eta eguna ixteko Foru plazan Julen Asperen bakarrizketa izango dugu, bai? Sarrerarekin, ba, bukatu dut eta hasiko gara, ba, gonbidatuak aurkezten. Lehenengoa, Gasteiztik dator, irriarekin edo serio komunikatzaile totala, oholtzan eta telebistan ondo aritzen da, eta arrazakeriaren aurka eta LGTBI plus eskubideen aldeko militantea da. Leo Bueriberi, mila esker gurera hurbiltzeagatik. Kaixo, arratsaldeon. Zure aurkezpen txartelak transfeminista dekoloniala dio. Ziur zuk nik baina hobeto azalduko ahal duzula. Bueno, batez ere, bueno, txartela askoz edo etiketa askoz beteta nago, baina bueno, aurkezpenean dioen bezala, transfeminista dekolonial, ez? Osea, azkenean, pues bai dagoela feminismoaren aldeko, pues, posizionamendu bat, baina bai ikuspegi transfeminista batetik, ba hau da, ba, pues patriarkatuaren, ez, zapalkuntza jasotzen dugunon artean, ez bakarrik emakumeak sartuta, ez, ba, genero bizientzak eta abar. Eta, bueno, baita ere, ba, pues, antirrazistatzat hartzen dut nire burua, militantzia antirrazista ere egiten dut, eta batez ere, ba, bide dekolonialetik edo antikolonial batetik, ez, ba, kolonizazio prozesu bat eman da, ez, gure historian, maila lurralde maila batean, baina baita ere bai egon da gure pentsaera eta gure mundua ikusteko, ba, kolonizazio bat edo kolonialidade bat, eta horrekin, ba, apurtzeko asmoan, pues nago, ba, beste kide askorekin bat. Ba, primeran, eta jarraituko dugu gure gonbidatuekin, nork ez du Euskara Abentura ezagutzen? Gaurkoan, ondoren, ez da gazterik geratuko euskaldunak, ez dakienik. Horretarako, bai dugu hemen Alaitz Elizburu eta Irune de la Maza. Forua eta Getxotik etorritako pedagogo, hezitzaile eta Euskara Abenturako koordinatzaileak. Mila esker hemen izateagatik. Kaixo, arratsaldeon. Baduzue lema edo gerra oihu bat Euskara Abenturan? Ba, Zein bai. eta zergatik? Barkatu. Ba, bai, badaukagu alde batetik, bueno, gure lema edo dana, gure lema, Euskara Abenturako lema da izoki dugu. Izoki dugu, bueno, elkartea sortu zanean, 2015ean elkartu ziren elkartea osatzen zuten, ba, bueno, elkartekideak. Eta, ba, bueno, hor pentsatzen, ez, ba, halako proiektu bat sortu nahi zutela, gazteen artean, pues, ba, bueno, euskara sustatzeko eta bar, eta prozesu horretan, ba, bueno, ba, hor, ez, ba, ideia zaparrada batetan, ba, bueno, izoki dugu bururatu zitzaien, ba, era, bueno, esan nahi duelako piztu dugu, edo abiatu dugu, edo holako zerbait, ez? Orduan, ba, Euskara Abenturarekin lotura eginda eta proiektuaren helburuekin lotura eginda, ba, bueno, gazteek ere, ba, piztu dutela, ez? Eta euskarari, ba, hori, tartetxo bat emateko aukera hori, ba, abian jarri dala proiektuarekin batera. Eta hortik, ba, gure gazte parte hartzaileak izokitarrak direla esaten dugu, ez? Ba, gure parte hartzaileen artean, izokitarrak. Kamiseta laranjaz doaz, hemendik daukagu bat hor atzean, igual lotzatuko da, baina eta gero beste alde batetik, badaukagu baita ere oihu bat, egia esan ez dakit esaten zergaitik oihu hau, baina bueno, izan zan, ura, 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 Euskara Abentura, rimatzen zuelako nik uste, ez, Irune? Oso ondo, eta azkenengo gonbidatua, babarrunengatik eta txoletengatik ezaguna den herritik dator, euskalgintzan ere mamiaren parte da Tolosa, Gaultzaundi Euskara Elkarteko zuzendaritza batzordeko kidea, irakaslea, dantzaria, Hainbat gauza egiten dituzu. Josu Lizarralde, mila esker gurekin egoteagatik. Bai, eskerrik asko zuei. Urduñaren beste aldean Burgos dugu. Tolosaldean hor ere euskara taldea behar duzue? Bueno, ba, bai, Tolosaldean ere euskara taldea behar dugu, zeatik ba, gure hizkuntza gutxitua dalako. Orduan, hizkuntza gutxitu batek behar ditu ba, hizkuntza hori bultzatzeko taldeak eremu guztietan, orduan Euskal Herri guztian behar ditugu euskara taldeak, bai eremurik erdaldunenetan eta baita arnasguneetan ere eta Tolosalde arnasgunea da. Tolosan euskara dexente entzuten da, baina beti ez da horrela izan, eh? Hor, 80ko hamarkadan egoera oso bestelakoa zan. Hor, askotan esan izan da Tolosako euskera da euskera ona, ez da, hori da imitatu beharreko euskera, Tolosako euskera. Baina hor, Kike Amunarrizek eta 80ko hamarkadan 15-16 urte zituztela, beraiek esaten dute, beraiek euskeraz akats bat bera ere ez zutela egiten. Zeatik, ba, gaztelera hutsean aritzen zialako, ezta? Bueno, egoera horri buelta eman zaio, eta gaur egun Tolosako kaleetan euskera dexente entzuten da, baina hori izan da lan asko egin dalako azken urteetan. Lan asko egin da, eta lan asko egin arren, Burgos aipatu duzu, baina oraindikan ere Tolosan momentu eta egun batzuetan, ba irudi Burgosen gaudela, ezta? Han ere euskera, han ere gaztelera asko entzuten da. Orduan euskera taldeak lanean jarraitu behar du. Bestetik hor daukagu oldarraldi judizialan gaia, eta bueno, ba, azken epaietako batek, ba, gure eskualdeei ere eragiten dio. Orduan hortan ere, ba, euskara taldeak adi egon behar du hizkuntza eskubideak babesteko. Eta azken baten, ba, hori, ba, gure hizkuntza egoera zaurgarrian dagoela, beraz babestu eta lagundu egin behar da haur txikia bezala, ezta, haurrak txikiak dianean zaindu egin behar dira, ezta, babestu egin behar dira, zaurgarria dira, eta euskara ere egoera hortan dago. Ba, primeran solasaldiarekin aurrera egingo dugu eta galdera batzuk egingo dizkizuet, bai? Lehenengoa igual pixkat pertsonala. Euskaldun berriak ala euskaldun zaharrak, zer zarete bakoitza? Nork hasiko da? Igual nik ez dudala hitz egin. Venga. Bueno, ni eta hau, askotan, elkarrekin hitz egin dugun kontua da, euskaldun berri eta zahar, bueno, zer dan edo non dagoen muga, ez? Euskaldun berri noiz uzten dio pertsona batek euskaldun berri izateari, ez? Beti, nik uste, osea, etiketa horrekin, ez? Ni txikitatik eskolan hezkuntzan bai euskeraz, ikasi izan dudala, nire gurasoek ez dakite euskeraz, familian ez da euskeraz hitz egiten. Nik amamarekin hitz egiten nuen, baina getxostarrez hitz egiten zuen, ez genuen elkar ulertzen. Eta nik horrela definitzen dut, ez, nire burua, ba, bai, beti euskaratik hurbil eta gero adin batetik aurrera, ba, bai, euskaraz, bizi, ez, baina ahalik eta gehien egiten dudala. Baina euskaldun berri, euskaldun zahar etiketa hori, ba, aurrekoan ere egon ginen hitz egiten, ba, uzten du apur bat alde batera, ez? Uste dugu euskaldun berrientzako gehien bat dala, freno bat bezala, ez? Ez zu euskaldun berria zara, ez? Orduan hor zaude beste maila batean, ez? Eta orduan, bueno, Euskal Aventuratik ere batzuetan horri egiten diogu buelta edo ezabatu nahi hori, a ber, ez dakit lortuko dugun, baina apur bat horrela. Zu, Leo? Definizioak esaten duen bezala, ba, ni izango nintzateke euskaldun berria. Baina oso ados nago zuek esandakoarekin, ez? Osea, ez garela inoiz izango euskaldun zaharrak nahiz eta zahartu, ez? Osea, euskara beti jaio berria izango da. Eta, bai, ba, bueno, euskaldun, bueno, ez dakit galdera erantzuten ari nazen, edo beste galdera batera noen, baina, bueno, horrela hartzen dut nire burua. Josu, zuk? Bai, nik berriz euskara etxean jaso nuen eta txikitan etxean erabat euskaraz egiten genuen. Eta gero noski eskolan, bai gela barruan, bai gela kanpoan guk oso giro euskalduna izan dugu, eta lagun artea ere oso euskalduna izan dut, egia esan, ez dakit, zorte hori izan dut, eta guk kuadrillan beti euskaraz egin dugu, eta hor, harreman sare gehienak, euskaraz egin ditut, eta, bueno, segurasko hemen Orduñan hori hala egitea zaila izango da, baina Tolosan, kasu askotan, hori posible da, eta horixe da nire kasua. Bueno, ba, nire kasuan ni be bai. Bueno, ba, nire kasuan be bai testu inguru euskaldun baten jaio nazela esan daiteke. Arnasgunetako batean. Orduan, ba, bueno, esan ahal dot, aukera izan dudala bizitzeko euskaraz, bai lagun artean, bai, bueno, akademikoki, bai, ba, bueno, familian, eta bar. Egia da, niretzako izan zala igual, ez dakit, txoke, realitatearekin txoke bat, igual unibertsitatera joan nintzenean, ez? Bilbon ikasi nebalako, eta orduan konturatu nintzelako, ba, bueno, badauela beste realitate bat, ez? Ez dana hobea, ez txarragoa. Ez dut aipatu, baina Euskal Herriko txoko batean jaio nintzen, Guinea Ekuatorial, eta ba berez, pertsona migratzaile bezala edo migratzaileen seme alaba horien arteko bat naiz. Ni nire etxean ere euskaraz ez zuen inork hitz egiten. Nire ikasketa prozesuan zehar ba joan naiz euskara ikasten, eta ba hasieran pixka gogorra ze azkenean, ibilbide hori bakarrik egin behar izan nuen, ez neukan, babesarik edo laguntzarik, pues, klaseko gauzak aurrera eramateko. Eta bai egia da, ba, igual, aurrerago, osea, como que urte askotan zehar euskara niretzako izan da ikasketekin lotutako zeozer bat, eta ez, gainera artifiziala. Eta pixkat, sentitu izan naiz intruso bezala, ez? Hau, ez dakit nola hartu hau, ez da nire hizkuntza, hitz egiten baldin badut ari naiz, ez dakit, zerbaitetaz jabetzen, no, ez dakit, pixkat horrela, limbo batean egon, gaur egun, vamos, esaten dut euskalduna naizela eta onartzen ez duenak, pues hori, soportatu dezan. Bueno, Tolosa, Gasteiz, Forua eta Getxo. Nola bizi duzue bakoitzak euskaldun izatea egunerokotasunean? Zein da zuen inguruko argazkia? Hasiko naz? Bale, ba, bueno, niretzat, euskaldun izatea lotzen dut sentimentu batekin, nortasunarekin eta benetan, pues, erabaki batekin edo hautu batekin, ez? Osea, azkenean, pues, bueno, batzuk erraztasun gehiago dute beste batzuk baino, baina azkenean, nahiz eta, eske, a ber, nolabait esateko nire ustez ez da euskaldun izatea herentzia bat, ez? Osea, ez da, gurasoak edo familia izan da euskalduna, orduan ni be bai, ez. Azkenean euskalduna izatea nik uste dut baldintzatzen dabela, ba, bueno, benetan gure hizkuntzatik abiatuta noski, ba, hautu hori egitea eta euskaraz bizi nahi izate hori, ez? Izan ahal da pertsona bat, ba, bueno, familiatik ez jatorkona, pues, adibidez, euskara, baina benetan euskaraz bizitzeko hautua egin badau, ba, euskalduna nik uste dut hori dala izatea, ez? Ez dakit. Bale, nik, bueno, nire argazkia, nik uste dala, nire kasuan Getxon da borroka konstante bat, ez? Nik inguruan edo, ba, lanean, ba, Euskara Aventuran euskaraz, ez? Dantza taldean adibidez baita ere, gero egunerokotasunean nire inguruan, erosketak egiterakoan edo kuadrillan beran, guk gazteleraz egiten dugu. Orduan, nik uste dut, euskaraz bizi nahi dugunok edo hautu hori egiten dugunok ditugula herrian eta gure inguruan, fitxatuta zein lekutan eta zein pertsonekin aritu gaitezkeen euskeraz, eta orduan momentu horiek aprobetxatu egiten dituzu, ba, euskaraz egiteko. Gero ere, apur bat indartsuago sentitzen baldin bazara, ba, gazteleraz dauden espazio horietan, igual saiatu egiten zara, holan euskera hemendik eta, baina beti zara, badator hemen la petarda de turno, berriro euskerarekin, eta danok ez dakigu euskeraz, orduan zergatik, bueno, ez, ba, nik uste rollo hau danok entzun dugula noizbaiten. Orduan nire argazkia apur bat hori da, ez? Eta bueno, ba, nik uste egunaren arabera doala, indartsu zaudenean, ba, esaten duzu, bueno, ba, listo, eta ez zaudenean esaten duzu, hala, venga, pues, gazteleraz hasiko naiz, ze bestela berriro hasi behar naiz ni arrazoitzen zergatik. Orduan hori da apur bat nik uste nire realitatea behintzat Getxon hori da. Bueno, Tolosaldeko gaur egungo argazkia egiteko pixkat bilakaera uste dut kontun hartu behar dala. Behin bati entzun nion Tolosaldeko euskeran egoera zaizala, izan zikekela donuts baten tankerakoa, ez da? Donutsa, erdian zuloan genuke Tolosa, eta Tolosan erderaz egiten zan, eta inguruan berriz geruza euskalduna, ez da? Eta hori zan, ba, laurogeiko hamarkadan egoera, eta lehendabiziko kale neurketan eta datuek hori erakusten zuten. Tolosan egiten zala euskeraz, elkarrizketen 29% kalean. Eta, bueno, ba, 29% orokorren, eta gazteen artean 21%k egiten zuen euskeraz, 85ean. Gero urte askotan egin dan lanari esker, ezta, ba, egoera horri buelta eman zaio, ez da inolako miraririk izan da lan asko egin dela, eragile sozialek lan handia egin dutela, eta beraz azken kalen neurketetan emaitza izan da euskeraz diela kale elkarrizketen ehuneko 52. Eta gazteen artean ehuneko 60aren bueltan gabiltza, ezta? Hoi da Tolosako argazkia orain 2024an. Eta gero bestetik genuke geruza euskaldun hori, eta hor azken urteetan ba, egoera ere aldatzen ari da, ezta? Hor, ba, gizarte mugimendua dala medio, ezta? Migrazioa, bueno, ba, bai, euskeraren egoerak, ba, bueno, aldatzen ari da arnasgune horietan, ezta? Erabilera jaitsi egin da eta erabilera hori jaitsi da, ezagutza ere jaitsi egin dalako. Eta orduan, ba, arnasguneko herririk txikienetan, ba, egoera hori ere aldatzen ari da. Eta Gasteizko argazkia? Bueno, esango nuen Gasteizko argazkia berezia dela, baina ez dakit, niretzako da igual erreferentzia bakarra, eta gutxienez Gasteiztik kanpoko ikuspuntu batetik da, ostras, hitz egiten duzu euskaraz, baina ez beltza zarelako, gasteiztarra zarelako, ez? Orduan, ba ez dakit, egia da, pues igual Gipuzkoan, Bizkaian egonda, igual euskara gehiago entzuten dela kalean, baina aldi berean, ez dakit, dirudi daudela makro, makro ez, mikro espazio edo burbuja batzuk non euskararen erabilera ba zentroan dago, ez? Batez ere esan duzuna, gizarte mugimenduetan adibidez, bai, ba, hezkuntza oso erdian dagoen zerbait da. Eta halako espazioetan, bueno, baita ere aipatu duzue, pues hori, nola zuen inguruarekin nola erabiltzen zenuten euskara. Egia da, ba, nire kasuan konturatu naiz, igual, osea, oso importantea dela adibidez, hasiera batetik ezartzen dugun hizkuntza, ez? Ze niri gertatzen zait jende askorekin igual gasteiztarra dena, euskaraz hitz egiten dakiena, baina, hasierako elkarrizketetan, erabiltzen dugun hizkuntza erderaz baldin bada, ba gero oso artifiziala egiten zaigu, eta askotan nago igual inguratuta, euskara, dakiten pertsonetaz, eta bueno, ez dugu erabiltzen. Bai egia da, ba, gero eta gehiago joan naizela, edo daudela espazio batzuk, ez? Batzutan, pues, daukatelako lotura edo militantziarekin, edo beste esparruetan, non ja, pues, hasten dira sortzen, ba, beste motatako harremanak, ez? Igual harreman sozialago batzuk, ikasketetatik kanpo, edo lan arloan, baina ez ja igual, institutuan bezala non gure artean erderaz, baina irakaslearekin euskaraz, eta nik ere lortu izan dut erosotasun puntu bat nire inguruan euskaraz hitz egitean, pues, jendea ja harritzen baldin bada, erderaz dakielako, pues, euskara hori da, como, guau, ez? Tximino bat hitz egiten bezala. Orduan, ba, ez dakit. Gero baita ere niri gertatzen zait, sentitzen naizela euskararen sujetoa edo sujeto ikusgarriago bat adibidez Euskaraldian. Bat batean daukat txapa bat eta nik uste dut, mundu guztiaren begietan da urteko momentu bakarra non ikusten nautela euskaldun bezala eta zuzentzen diela niregana euskaraz. Saiatzen naiz, erabiltzen, toki batzuetan, baina hori, ba, bueno. Zaila da. Orain pantailara begiratuko dugu. Bueno, zer deritzozue adierazpen hoi? Hasiko naiz. Bueno, oso gai interesgarria, euskararen zikintzea eta puritanismoa eta, bueno, interesgarria eta iriki beharreko meloi bat, ezta? Bueno, iriki dezagun eta, bueno, hasteko, osea, aipatzen dan bezala, ezta, erderaz errezago egin arren, euskeraz egiteko ahalegina egiten duten horiei, ba, txalo, osea, txalo zaparrada handi bat merezi dute. Eta, bueno, ba, periferia hortan, ezta, ba, euskainolez ari dianek, edo, ba, euskarara bidean, ezta, erdara erabiltzen dutenei, ba, bai, ba, hoi gauza bat da, eta gero beste gauza oso diferenteak izango litzateke, bai, adibidez, gure ingurunean, ezta, arnasgune batean, ezta, ba, hori hor, euskainolera jotzea, edo erdarara jotzea sistematikoki, orduan nik uste ezberdina dela, ezta, ba, hori Gasteizen edo Zangotzan edo Lizarrak egiten dan euskainola, edo Altzon, Leaburun edo Belauntzan egiten dana, ezta? Ba, bueno, herri txiki horietan euskainolera jotzen danean, ba, egia delako euskararen ondarea galtzen ari dala, eta horrek kezkatzen nau, ezta? Orduan, ba, bai, euskararen ondare hori ezagutu egin behar da, eta erabili, eta bueno, 2024an, ezta, ba, nola erabil genezake euskararen ondare hori, ba, hor pentsatu beharko da, baina oso bestelakoa da, ezta, ba, periferian, ba, euskainolez ari diren horiei, euskararako bidean bada, ba, hori txalo. Eske oso ados nago esan duzunarekin. Baita dirudi, hori igual beste hizkuntzekin gertatzen da, igual egunero sortzen dira hitz berriak, baina dirudi euskararekin oraindik jarraitu behar dugula, ez dakit zenbat, duela ez dakit zenbat denbora sortu egin zien hitz horiek eta ezin dienak aldatu, eta dirudi hizkuntza ezin dela, osea, ezin dela eraldatu, ez? Eta nik uste dut zerbait bizia baldin bada egon behar dela halako hitzak egoteko aukera. Ulertu dezaket igual tio, ez dakit zer, ez dela esaten duela 200 urte, baina inbentatu Sabino Aranak egin bazuen, no? Zergatik guk ez? Bai, nik hor, igual nahiko neuke gehitu, ba, bueno, puritanismoaren aldetik, ez? Nire esperientziatik, pues bueno, euskalkia dugunok edo esan daiteke, ba, bueno, bai, noski euskalkia izateagaz harro gauz, ez? Baina beste alde batetik batzuentzako da hori igual aitzaki bat, bereizteko, pues, euskara batua artifiziala edo bigarren mailakoa eta euskalkiduna, pues, lehenengo mailakoa, ez? Bueno, ba, egia esateko, justo, pues, komentatzen genuen Irunek eta bisok, ez? Euskalkia dugunok eta herri txikietako euskara dugunok askotan erabiltzen doguz erderakada pila bat. Eta askotan euskara batua dutenak, hitz egiten dabe askoz hobeto euskalkia dugunok baino. Honekin ez dut nahi esan, ez hobea ez txarra denik, aurreko, osea, aurretik esaten nuen moduan. Baina niri irakasle batek adibidez esate osten, jo, eske danok gabiz alde batetik, edo bestetik gure burua, ez dakit, zigortzen, ez? Batzuk euskara batua dekielako eta euskara batu horrek lotsarazten dabielako. Eta beste alde batetik euskalkia dugunok, ez dugulako ondo hitz egiten edo, pues, erderakadak sartzen duguzlako, ez? Orduan, pues, nire ustez hori esan izan beharko aitzaki bat euskararen erabilera, pues, hor geratzeko, ez? Eta, pues, bueno, bakoitza bere euskara dauka eta, bueno, ez dala alde batera itxi behar. Ez arrazoi batengatik, ez bestegatik. Nik hor gehitu nahiko nuke, eta ea ez puritanismoaren asuntoaretik, baina bai periferiaren asuntoa, eta aurrekoan ere komentatzen egon ginen, eta Edurnek esaten du, edo babesten dugu danok edo utzi bakean, ez? Ze dirudi ari garela beste guztiok periferia aitatasun puntu horretatik, ez? Ta periferiari buruz ari garenean, eta periferian bizi dan errealidadeari buruz ari garenean, ari gara aiko hitz du hauek, ez? Jo, gonbidatuko ditugu hitz egitera, ia ze errealidade daukaten, baina gero hor zer egin dezakegun nortzuk, ez? Ari dira ba bertakoak, ez? Eta hor geratzen da, eta hor bueltaka dabiltza danak, eta guk bai, begiratzen ditugu hortik, ez? Goitik, ez? Beste maila horretatik. Eta nik uste dut horrekin ere apurtu beharko litzatekeela, edo, ez dakit, danon aldetik, apur bat, ez? Eta hori Euskal Aventuran asko gertatzen zaigu, bai. Gazteak datoz eta ba hori lotza, ez? Ba, tolosar bat hau ondoan jartzen zait eta hasten da zeta oso ondo askatzen, eta nik aditza dakizkit justo, justo. Eta, a ber, ze, eske ni periferiatik nator. Bueno, bale, periferiatik zatoz, baina lasai, ez? Uste dut jarrera hori ere barneratzen dala asko, eta horrek freno handia egiten duela baita ere, ez? Eta ez dakit, periferiaren asuntoa, ez dakit nik. Osea, begiratzen zaituzte lupa batekin, eta gutxiesten da, eta nik uste dut nire kasuan, osea, igual daramat, ez dakit, 18 urte euskara ikasten, eta sentitu naiz seguru duela 5 urte euskaraz hitz egiten askatasun osoz, eta azkenengo 5 urte hauetan ikasi dut askoz gehiago nire buruari utzi diodalako, pues, akatsak izaten eta ya está, ez? Eta ezin zara konfunditu, ezin duzu aditz bat gaizki esan, buah, ergatiboa, Bai, nik uste dut, zuzenketak egin behar diala momentu, une eta dosi egokitan, ezta? Eta hor, agian, euskaldun zaharrok, ezta, ba, joera izan dugu etengabe zuzentzeko eta azken finen, ba, hor ematen ari garen mezua izan da, ba, zure euskerak ez du balio, edo euskara traketsa egiten duzu. Ba, eta orduan, ba, hori, ba, diskurtso okerra da, bai. Eta osea, esperokoa da ondarrutar batek, euskalki ondarrutar bat izatean. Osea, ez litzateke arraroago ni adibidez Gasteizen hazita ondarrutarrez hitz egitea hasi dela nada. Osea, ez dakit, no? Osea, zer eskatzen digute? Zein euskalkia da hoberena? Zein aukeratu beharko genuke? Hor utzi duzu galdera. Aurrera egingo dugu eta beste galdera bat egingo dizuet. Egun bakarrizketen fenomenoak indarra hartzen ari dela dirudi. Leo, zein da zure esperientzia arlo horretan? Ah, oso beldurgarria hasiera batean, ze eta hori entzuten dut bakarrizketalari batzuen artean, de, buah, da nire lehendabiziko aldia bakarrizketa bat egiten euskaraz, igual daramate 40 urte euskaraz hitz egiten, ez? Eta, izan dugunarekin jartzen zarenean oholtza gainean, mundu guztia daukalan fokoa, eta jo, Gasteizen adibidez nik uste dut, pues dagoela alde horretatik mugimendu gutxiago, egia da bakarrizketekin badagoela, pues, kopuru oso gutxi, baina euskaraz, gutxiago ere, edo kostatzen da halako ekintzak mugitzea, ze askotan nik uste dut ahazten zaigula euskara izan daitekela aisialdiaren parte bakarrik, ez? Eta igual goazela, ez dakit, mahai-inguruak entzutera, no sé qué, liburuak erostera, eta hala, ikastera, ikasketak eta ikasketak eta formakuntzak, baina izan daitekela gure aisialdiaren parte baita. Oso ondo. Bai, nik uste klabea dala euskeraz ondo pasatzea eta barre egitea, eta bueno, pozten naiz, ba, bakarrizketen fenomeno hau, ezta, ba, bueno, uzten ari dalako, eta arrakasta dezutelako bakarrizketan ari zeatenok, eta gero eta herri gehiagotan ari dira antolatzen, eta ari da euskarara hurbiltzen bestela hurbilduko ez litzateken, jendea. Bai, bai. Guk hor, igual bizipen positiboetatik lotzen dugu, eta guk espedizioa ere hortik lotzen dugulako, ez? Ez bakarrik euskara sustapena eta hilabete baten bizitzen dana, baizik eta bizipen positibo batekin lotzen duzunean zeo zer, ez duzunean fokoa hizkuntzan jartzen, baizik eta ekintza edo esperientzia horretan, hor hizkuntza baldin badago holan, ez dala ikusten, baina hor dago, ez? Ba, horrekin geratzen zara, ez? Bizipen hori euskeraz egin baduzu, ba, nahi eta nahi ez, hor euskera dago. Eta puntu hori guretzako nahiko klabea da. Oso ondo, orain bideo bat ikusiko dugu. Bueno, Katalunian bideo hau birala egin zen. Iritzirik al duzue? Guk flipatu dugu apur bat, ez? Baina, bueno, guk adibidez lotura egin dugu, eta ez dakigu, ez? Gure lotura hori izan da, batzuetan guk ere ez dugula balioan jartzen euskera, ez? Orduan, kanpotik datozenak ze balio emango diote, guk ez badiogu ematen, ez? Eta hor lotura egiten genuen, eta egon ginen hitz egiten, ez, eta bueltaka esaten genuen, joe, Euskal Herritik sortzen diren gauza asko ingelesezko izenarekin doaz. Osea, ez? Eliteko kirolarien Basque Team. Esate duzu, a ber. Ez? Eta gero arrazoiak eskatzen dituzu eta ez, zabalpenerako da. Eta baina, zuk ez dituzu ingelesezko taldeak eta izen horiek ikasten, zergatik ez dute euskerako izen bat ikasiko? Esan nahi dut, guk ere batzuetan, txikitasun horretatik eta hor jarrerarekin lotzen genuen, ez? Zelan, oso barneratuta daukagun hizkuntza gutxitua dela, txikiak garela, Euskal Herria txikia da, gure hizkuntza txikia da, dana zapalduta da hor behan, gure jarrera holakoa dela, momentu askotan, baita ere, ez? Eta orduan, gero, holakoak eta nik uste hau kasu apur bat ekstremoa dala, ez, baita ere, baina ez zaigu hain arraro iruditzen, ze batzuetan guk ere ez diogu, ez, gure balio hori ematen, ez? Ez dago beharrik euskeraz egiteko, eta orduan, ez dakit, nik getxo baten pentsatzen dut, eta getxon ez daukazu beharrik euskeraz egiteko bizitzeko. Baina, zero, patatero. Orduan, nik uste guk ere jarrera hori, aldatu beharko genukela momentu batzuetan, edo, bueno, saiakera egin, eta oso zaila da, eta ez da dana gure errua, baina nik uste hor ere guk bultzadatxo bat beharko genukela. Ez dakit. Bai, bueno, ez. Eske, etorri zait burura, lehengo batean kuadrillako batek esan zidan, bizilagunen bilera zutela, etxebizitza blokeko bilera, eta lehendabiziko bilera zuten, etxebizitza bloke berria da, eta han bildu ziala, eta bizilagun guztiek omen zekiten euskaraz batek izan ezik. Beste horrek, euskera zertxobait bai, baina ez omen zen moldatzen. Eta bizilagunen bilera ze hizkuntzatan egin zen, gaztelera hutsean, ezta? Orduan, inguruneik euskaldunenetan ere, holako erabakiak hartzen ditugu, eta azken baten erabaki horiek garamatzate hizkuntzen desagerpenera, ez da hizkuntza txiki hauen desagerpenera. Eta, bueno, holako kasuak eta bideokoak dira egozentrismo linguistikoan adibide argiak, ez da? Denok dakigu gaztelaniaz, zertako egin katalanez edo euskaraz, ez da? Eta hor beti galtzen ateako dira hizkuntza txikiak, ez da? Ze hemen badirudi inposatzen dirala euskara eta katalana, eta beste hizkuntza batzuk ez dira inposatzen, eskatu egiten dira. Ingelesa adibidez eskatu egiten da, ez da? Inposatu ez. Orduan horixe da daukagun testuingurua. Osea, es como, osea, ados nago esan duzunarekin, baina batzutan, osea, nik uste dut batzutan egin behar dugula ahalegina hizkuntza aldatzearekin, beste batzutan ez, segun zer nolako espazioa, segun zertarako. Osea, nik uste dut, pues, halako kontestu batean moldatu daitekeela, bi hizkuntzatan, edo euskaraz esatea zerbait, edo itzultzea, baina, nire lagun batzei gertatzen zaie, segun eta espazioa, ze espero den zutaz, zer da parte hartzeko? Ze batzutan igual saiatzen denean adibidez itzulpengintza egitea edo xuxurlariak jartzea, batzutan ez da funtzionatzen, ze igual imaginatu, euskaraz hitz egiten dutenak dira 8 eta euskaraz dakitenak dira, 10, orduan behar da jende gehiago xuxurlatzen, no, pero gaur egun egin daiteke edo Telegramen bidez, ez? Ze nik uste dut, kontestuaren arabera, pues beharren arabera ere modu bat, osea, bide bat edo beste bat izan daiteke baliagarriago, osea, kontestuaren arabera, ulertzen dut. Baina egia da, joe, segun, osea, adibidez, claro, nire lagunekin, pues, sartzen dira nire lagunen artean hizkuntza pilo bat, ingelesa, euskara, beste hizkuntza batzuk. Orduan, pues, zu ta biok baldin bagaude hizketan, eta hemen baldin badago hitz egin dezaket euskara zurekin, zuekin, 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 baina momenturen batean sartu ahal zaitut, elkarrizketan. Hori ulertzen dut, baina batzutan hori gertatzen denean jende migratuarekin edo jende arrazizatuarekin, jendea dago como, dirudi ez dakizula euskara, euskararen kontra zaudelako, ez? O, batzutan ematen dalako dikotomia bat, edo nirekin edo nire aurka. Eta, pues, bueno, hori igual da aurreago datorren beste gauza bat, baina, pues hori, pues mundu guztiak, sin más, como que daudela momentuak. Baina hala ere, nik hizkuntza bat ez baldin badakit, nik ere utziko nuke, como, bueno, osea, zuen artean hitz egin, ez como, ez puntu batera edo bestera. Oso ondo. Hurrengoa. Euskararen erabileran aisialdian gakoa dela diote askok. Zertan datza Euskarabentura eta zein bizipen izan dituzue gure hizkuntzari dagokionez? Bale, bueno, ba, Euskarabentura holan labur esanda da, Euskal Herria ia osoa, ia esango dut, oinez zeharkatzen duen espedizio bat, gurekin datoz 15-17 urte bitarteko Euskal Herri osoko probintzia guztietako gazteak, eta bizipenak asko eta errealitate oso oso ezberdin asko ditu, ikusten ditugu eta bizitzen ditugu, ez? Guk beti esaten dugu Euskarabenturan badaudela bi aurpegi, bata dala, ba, ohiturarik, euskaraz hitz egiteko ohiturarik ez dauzkaten gazte horiek datozenean, eta esate dutenean, ahí ba, ba, agian pentsatzen nuena, pertzepzioz, ez, pentsatzen nuena, baina askoz gehiago dakit, eta kapaza naiz, edo gaitasun aldetik kapaza naiz euskaraz hitz egiteko, komunikatzeko, hilabete batez 24 ordu, beste probintzietako gazte askorekin, ze hori ere gehitu egiten da, ez? Ez da bakarrik Tolosa, baizik eta Mauleko gazte batekin, igual Mauleko gazte bat ez dut inoiz sekulan euskaraz hitz egiten entzun, eta orain ulertu behar dut. Eta Euskarabenturan gertatzen da, ez datoz, eta ez dakit zer esan didan. Osea, bai esan diot, baina ez naiz ezertaz enteratu, ez? Eta hori errealitate bat da. Euskal Herriko errealitate bat da. Eta gero badago, beste aurpegia dana, ez, Euskal Herrian euskaraz hitz egiten da. Bueno, zure herrian. Baina ez, bista altxatu eta igual ondoan dituan beste zortziren errealitatea kontrakoa da, ez? Euskeraz jakin bai, baina inguruak ez dienean baimentzen euskaraz hitz egitera, edo lehen adibidez Leok aipatzen zuena, ba, hezkuntzarekin bakarrik lotura egiten dutenek, ez? Eta ez ja hezkuntza zentroan, baizik eta irakasle, euskara ematen duen irakasle horrekin, besteekin ez da ere. Orduan, bueno, beti esaten dugu bi aurpegi daudela hor, lehen komentatu dugun bezala, ba, bueno, bizipen positibo batetik, positibo batekin lotura egiten dugu, ez? Azkenean, batzuk datoz euskeragatik, beste batzuk datoz hilabete bat etxetik kanpo egon nahi dutelako, beste batzuk datoz abuztua farran pasatu nahi dutelako lagun berriekin, eta beste batzuk datoz kokoteraino daudelako bere egunerokotasunaz eta nahi dutelako alde egin, ez? Orduan, bakoitza bere motxila eta bere errealitatearekin guzti hori, eta beti askotan esaten dugu, hilabete baten zure etxean kudeatzen dituzun kontu guztiak, kudeatzen dituzu, esterilla batean lurrean lo egiten, ematen dizuten janaria jaten, ez gustatu ahal zaizuna edo ez, lau kamiseta ematen dizkizute hilabete osorako, dutxatu behar zara beste 30ekin, 120ko kola komunera joateko, guzti hori gehi, gainera, euskeraz hitz egin behar dut. Ba, batzuentzako lehenengo bi egunak dira, uf, a ber, itxaron, utzi pentsatzen, ez? Eta gertatu zaigu, gazteren bat hurbiltzea gauean, puedo hablar castellano? Segundu bat mesedez, osea, pentsatu dezaket, ez? Ze buruak osea, lertzen du, ez? Eta hor konturatzen zara, ba, zenbat gauza gertatu ahal zaizkion bakoitzari burutik, ez? Ba, 127 gehi lantaldea, ze batzutan lantaldea kanpoan uzten dugu zentzu honetan, baina lantaldekoak ere bakoitza puntu batekoa gara. Eta nik igual ez daukat hainbesteko ohiturarik, ba, Alaitze kriston ohitura euskeraz hitz egiteko, orduan hor bizipenak, ahalduntze bat ere gertatzen da askoren artean, ez? Batzuk espedizioko azkeneko momentuan, esate digute, jo, nik ez nekien hainbeste hitz nituela euskaraz. Ez? Edo zenbat hitz ikasi ditudan, edo datozenak euskera batua hitz egiten, baina ez dakit ze euskalkiko hitzekin. Osea, hor nahaste borraste bat egiten da, ez? Hor puritanismokoek ez dakit zer esango diguten, baina hor gertatzen da, ba, batidora baten sartzen ditugula, eta bueno, ba, gure ustez eragin potente handia egiten dala, ez? Batzuk hasiera gogorragoa daukate, beste batzuk, bueno, hor doaz, baina, bueno, danak bizipen horrek egiten duela klik, momentu bat, ez? Eta ja, hizkuntzarekin eta beste alor batzuetan baita ere. Bai, eta gero hor igual bai komentatzen genduna espazio seguru bat dala eurentzako, ez? Osea, Euskarabentura bihurtzen da espazio bat non askatasun osoz hitz egin ahal daben euskeraz eta inor ez da, epaitua izango, ez zuzendua izango, ez ezer. Orduan konturatzen dira Benetan ez dala inposatzen zaien gauza bat, benetan dala gozatzeko eta harremantzeko eta bizitzeko modu bat. Orduen, hortik abiatuta, ba, euskerari esan ahal da, pues, testuinguru erdaldunetako horrek, eta igual pausu hori emoteko gaitasun hori edo ausardia hori ez dabien eukin, pues, lortzeko aukera badala Euskara Aventura, ez? Eta orduen, jada sortu dabizen harremanak eta sortzen dire euskeraz. Orduen, ja ahalduntze prozesu bat dago hor, ez? Orduen urtetan die Euskara Aventuratik eta esaten dabe, jo, ba, bitu, nire inguruen oin emongo do pausua eta saiatuko naz, ba, ez dakit. Pues igual hasieran erronka txikiak, ez? Ba, kuadrillakoekin euskeraz hitz egitea, pues, eskolatik kanpo. Gero hurrengo pausua izan ahal da beste bat. Orduan, pues bai badala ahalduntzerako, ba, pausu handi bat. Abentura, biziko zenukete? Bueno, zalantzarik gabe, sekulako inbidia ematen diate, ezagutzen ditut Euskara Aventuratik pasatako gazte asko, eta bueno, Euskara Aventura aipatzen diezu eta halako irribarre bat jartzen zaie ahoan, eta batek baino gehiagok esan izan dit bizitza aldatu diola Euskara Aventurak, eta pentsa ingurune euskalduneko gazteei dira, eta haiei ere bizitza aldatu egin zaie Euskara Aventurari esker. Orduan, ba bueno, Euskal Herrian ez da nazio mailan azken urtetan sortu dan, ba, ez da nazio mailan, ba, ekimen potenteenetariko bat dala esango nuke, bai. Haiekin joango zinateke, Leo, hau ez dago gidoian, baino. Ez dakit. Nerabeekin ez nuke hainbeste denbora pasako. Baina, esan duzuna oso importantea da, osea, oso zaila da, inguru euskaldunak izatea, eta niretzako, jo, igual 20 urte bete nituen arte, oso zaila neukan, eta ez da, nire inguruko jendeak ez zekiela euskara, baizik eta ez dutela erabiltzen edo ez zegoela naturalizatuta. Eta jendeak beti esaten du, eta nola egiten da txortan euskaraz, eta nola egiten da no sé qué, no? Eta dirudi, pues ez dakit. Pues, no? Osea, dirudi como jarri behar duzula txip bat edo kuxumusu inbokatu behar duzula, eta da como, yo qué sé. Ez da hain arraroa izan, ez? Egia da igual gure buruak, pues, igual pentsatzen duela igual erderaz. Bueno, ni hasi nintzenean ja euskaraz, amesten, ja esan nuen, jo, ja ez dira hitz inbentatuak. Pues igual barneratzeko behar da, pues hori, espazio bat, ez, aisialdiarekin lotuta, eta ni gogoratzen dut, jo, eskolan nengoenean joaten ginela barnetegietara, eta, zeuden, hezitzaileek egiten zuten erderaz ez zekiten edo ingelesa. Orduan, ba, hitz egin behar zenuen euskaraz bai ala bai. Eta hori oso ona da, osea, ez zaizunean geratzen besterik, pues saiatzen zara eta egiten duzu modu kontziente. Eta igual hasieran izan daiteke zerbait oso artifiziala, baina nik uste dut dela, ez, ikastaren parte. Momenturen batean ez zara hain arraro sentituko hori egiten. Bueno, ba, jarraituko dugu orain bai gidoiarekin, eta irudi bat jarriko dugu pantailan. Bueno, hor daukagu. Zenbakiak ez dira oso ondo ikusten, ez? Hemen dira, orain bai. Bueno, ba, hortxe daukagu grafiko bat, eta publikoaren artean, badakizue zer den grafika hori? Zuek igual bai. Bueno, ba, Orozkon 2022an egindako neurketa bat da, bai? Ueman dagoeneko udalerria da Orozko, baina fenomeno hau orokorra da. Zeintzuk izan daitezkeen klabeak, nola eman ahal diogu buelta honi? Bueno, fenomeno orokorra dala aipatu duzu, eta bai, ez da, arnasgune diran herri askotan gertatzen ari da, eta badira ikerketak, hor, Bermeon ere antzeako datuak atera zian duela urte batzuk, eta hor bada lan bat, ba, Bermeon gertatzen dana alderatzen duna Ondarrurekin, ze Bermeo eta Ondarru elkarrengandik nahiko gertu daude, baina egoera oso bestelakoa zan. Bermeon gazteen erabilera datuak oso kezkagarriak zian, eta aldiz Ondarrun ez, eta hor, ba, zeatik gertatzen da hori Bermeon, zeatik Ondarrun datuak hobeak dira. Bueno, lehen aipatu dut, Tolosan ere lehendabiziko kale neurketa egin zirenean, gazteen artean eman zela erabilera daturik baxuena edo kezkagarriena. Orduan, datuak horiek izanik zer egin zuten, ba, momentu hortan euskara zerbitzuan ari zian teknikariak, ba, batxilergoko eta lanbide heziketako gela guztia pasa zituzten. Gelaz gela joan ziran, da, datuak aurkeztuz, ez da? Eta lehendabizi informazio eman, eta, bueno, ba, euskararen berreskuratzen urratsak emateko, ba, hizkuntza ohiturak aldatzeko proposamena eginez, ez da? Eta, bueno, inpaktu handia izan omen zuen. ekimen horrek, balio izan omen zuen hiztun batzuk aktibatzeko. Orduan, ba, hiztunak aktibatzeko lehendabizi informazio eman, eta kontzientziazio hortan eragin, eta noski, ba, Euskara Abenturak egiten duena, ez da, ba, euskara lotu, bizipen positiboekin, ez da? Baditugu Euskara Abentura, gure zirkua, bakarrizketen fenomenoa, oraintxe bertan late show bat ere euskaraz badegu barraka, bueno, ba, horiek denak beharko ditugu egoera hau iraultzeko. Bueno, ba, nik, honen inguruen esango nebana da, a ber, konponbidea, ba, ez dakigu ze bestela esan arazo hau egongo, ez? Baina, ba, adibidez, bueno, aurrekoan Irunegaz berba egiten, esaten genuen globalizazioak honetan eragin asko dekola. Osea, gazteen erabileran batez be, ba, bueno, ba oso gogor joten dugu, ez, globalizazioan eraginek. Eta honegaz esan ahal dut, ba, bueno, eske ez neban esango bez erreferente falta dani. Osea, euskal erreferente falta ez da, igual kontua da euskal erreferente horiei ematen zaien espazioa edo laguntzen zaiena, ez? Pues, gazteengana heltzeko eta eduki ezberdinek, ba, eskura eukiteko, ez? Igual hortik hasi beharko gendun, benetan garrantzia emoten holako euskal herriko erreferentei eta, pues, nolabait sartu, ez, gazteen, espazioetan eta ez dakit, hori izan daiteke aukeretako bat. Bai, nik horre bai hezkuntza formalaren barruan, euskerarekiko ematen dan bizipena ere nik buelta bat bueno, nik hemen ni izango nintzateke, ez, buelta bat emango nioke esan nahi, proposamena eta hau, Euskara Abenturatik ere, hartuta, gazte askok, esaten digutena, eta nik berak ere bizi duguna izan da, euskerako klasetan, zein eta izan daiteken espazio bat euskerarekin lotura, hizkuntzarekin lotura, lotura on bat egiteko momentua, dala, ia nor heltzen dan bostera, gainditu duzu eta listo, ez? Eta hor geratzen da. Lotura hori egiten da euskera hezkuntza formalarekin, eta gero, ba, Alaitzek esan duena, ez? Erreferenteen kontua, ze ikusgarritasun puntua ematen zaion, zenbat ate ireki daitezkeen euskera kontsumitzeko, eta nik uste momentu horiek izan osea, euskara saioak izan daitezkeela momentu ona hori, ez, mahai gaineratzeko, eta gero euskara saioetan egiten dana da, Maritxu nora zoaz abestia, 8 urtez jarraian, hutsuneak bete, eta ya está. Eta hor geratzen gara, ez? Eta aditz taula, eta ia nork betetzen duen arinago eta hobeto, nork ikasten dituen aditz danak, inork ez ditu erabiliko, ze ez dakizkigu erabiltzen. Orduan, zelan, gero, osea, zein da geratzen zaigun lotura? Ba hori, hezkuntza formalaren barruan, ez? eta gero hortik kanpo, ja eroso nago eta orduan ez dut erabiltzen. Orduan nik horri, nik uste buelta bat eman behar zaiola nahiko handia eta nahiko potentea, ez? Nik uste momentu horiek direla, ba, saioak, ez, estruktura rigido horretatik ateratzeko momentua ere izan daitezkeela. Badakit hau irakasleei igual, baina momentu hori aprobetxatu beharko litzatekeela uste dut. Bueno, ni euskara irakaslea naizenez. Guztiz ados eta iruditzen zait euskara irakasleon helburua izan behar duela, ba, euskaraz komunikatzen, ez da, irakastea, baina euskal hiztun aktiboak sortzea ere bai. Eta gainera iruditzen zait ez duela euskara irakasleen helburua bakarrik izan behar, ez da? Askotan aipatzen dugu denok gera euskara irakasle, ze beste ikasgaietan ere euskara behar dute. Orduan, denon lana izan behar luke, eta hori euskal hiztun aktiboak sortzeko, ba, bai esparru formalean eta ez formalean, ba, bestelako dinamikak eta martxan jarri beharko ditugu, bai. Aipatu duzuela, Maritxu nora zoazen abesti hori. Osea, nik uste dut igual aldendu behar dugula euskara folkloretik pixka bat. Osea, esan nahi dut, bai dela, ez, euskal kulturaren parte bat, baina eske ezin gara han geratu. Ze ni, osea, atzera begira, adibidez nire ingelesa ikasteko prozesua oso ezberdina izan zen. Pues gustatzen zaidalako musika eta musika pilo bat entzuten nuelako, telesailak gustatzen zitzaizkidalako, eta duela gutxira arte nik uste dut ez nituela hainbeste referente musikalak euskaldunak zienak, kenduta, pues, halako talde dinosaurikoak aspaldikoak edo entzuten duzuela edo rocka edo ez dakit, como genero oso zehatz batzuek, eta nik uste dut gaur egun dagoena panorama kulturala oso aberasgarria dela, ez? Pues, osea, genero ezberdina, azkenean jendeak entzungo du gustatzen zaiolako rolloa eta ez entzun behar dut zerbait euskaraz, orduan jarriko dut Doraemon, pues, Izateko baita ere eskura, eta aipatu duzun gaur egungo, pues, formato horiek, telesailak, plataforma digitaletan, pues, al final edukiak, podcastak gaur egun daude como gai pila bat, ez dituzunak entzuten edo kontsumitzen euskaraz egoteagatik, baizik eta zure interesekoak direlako. Bai, eta ez asmatu behar degula, ez da gazteak hortara hurbiltzen zen, nik lehengoan aipatu nienean barraka eta badakizu eta primeran daukazu ikusi eta begiratzen zion ez dau kontatzen primeran zer da hoi, eta hoi pentsa Tolosan eta egun euskaldun baten orduan, bueno, ez dakit nola, baina asmatu beharko dugu, iris daikezela, ez da, euskaraz daukaten aukera horietara. Hor ere, eta ni ez naiz bueno, ari naiz mundu guztiarekin sartzen, berdin du. Esan nahi dut, primeranekoarena oso ondo, baina bagaude berriro, ez? Primeran plataforma bat hor eskina baten dagoena, erregistratu behar zara eta orduan kontsumituko duzu euskaraz. Bai, oso ondo. Ez dakit. Dohainik, ez da? Bai, baina Ah, esan nahi dut, baina ez daukazu zure egune, eta horretara joan behar duzu, ez? Eta ez, gazteak erakarri behar ditugu. Erakarri, baina igual gu ere joan behar gara, ez? Ez dakit, beti dago zentzu bakarrekoa da, beti. Eta ez dakit, hori ere, horri ere beste buelta bat, nik danari buelta eman diot gaur, eh? Eta haiei galdetu. Osea, batzutan, pentsatzen da gazteek zer nahi duten, eta ez dakigu zer nahi duten, igual nahi dute beste gauza bat. Igual nahi dute, Osea, TikTok euskaraz. Roblox euskaraz. Jarrai behar dugu. TikTok euskaraz. Tikitaka. Baina, agian, beitu, sortu dezakegu. Josu, zurekin noa, bale? Urteak daramatzuzue Galtzaundin lanean, eta zein ekimen edo eskaintza garatu duzue gazteoi begira? Bueno, asko, ez da, hainbat izan dira urtetan zehar, eta igual berrienetik hasita, oraintxe bertan martxan daukagu gazteentzako lehiaketa, atzo jarri zan martxan, da mi luze, zurekin bat, pasa palabra estiloko, ez da, galderetan oinarritutako joko lehiaketa, eta hoixe kanporaketak atzo martxan jarri zian, eta datorren larunbatean izango dugu finala, eta hor parte hartzen ari dira 14-15 urteko hainbat gazte, eta bueno, atzokoa primeran atera omen zan, orduan, bai, pixkat euskeraz une atseginak bizi ditzaten, era hortako ekimenak edo aipatuko nuke beste bat agian, sormenetik gurera izena du, eta hor egiten duguna da, hau ez dugu Tolosan egin, inguruko herrietan egin dugu, aisialdi taldeen eta gaztelekuen bitartez, herri hortako gazteak elkartu, eta bueno, ze euskal erreferenterekin nahi zenukete izan solasaldi bat edo elkarrizketa bat, eta orduan, prestatuko lukete, solasaldi hori, eta gero etorri herrira, eta harekin solasaldi bat egin, gaur hemen egiten ari garen moduan. Eta gaur hemen egiten ari garen moduan, beste ekimen bat, batxilergoko ikasleekin egiten dugu, hitzartzea izenekoa, eta izaten da hori, Tolosako, batxilergoko ikasleak bildu, eta ikasturtean zehar Galtzaundiko teknikariarekin aritzen dira gai bat lantzen. Esaterako azkenekoan estres linguistikoaren gaia landu zuten, eta gero ikasturte bukaeran egin zuten mahai inguru bat, gu hemen egiten ari garen tankeran, ez da? Eta horrela zer lortu nahi dugu, alde batetik, ez da, euskararen gaira hurbil daitezen, momentu atseginak igaro ere bai, eta gero, poz txikiak hartzen ditugu, agian urte batzuk pasatakoan, eta Galtzaunditik, ekimenen bat martxan jarri behar dugunean, demagun, ez dakit, euskararen eguna edo euskaraldia antolatzeko batzar bat egiten danean, hor etortzen direnean gazte horiek, ez da, esaten zu, bueno, agian egiteko modu bat hau izan daiteke, ez da, gaztetxotatik eta hori lotura hori egin dezatela Galtzaundirekin. Eta gero, ja ikuskizun handiagoak ere antolatzen ditugu, umore gaua antolatuko dugu aurten bigarrenez gure zirkuko karpan, hori gau honetan izango da. Iaz arrakasta handia izan zuen, gure zirkuko karpa bete egin zen. Eta bueno, bai, bakarrizketak Antton Telleria ekarriko dugu otsailean Leidorrera, eta ja sarrera guztiak agortuta daude. Eta ekintza handi horietan hurbiltzen da bestela hurbilduko ez litzateken jendea, eh? Eta, bueno, edo esate baterako gau beltzaren harira, egin dugu aurten kale antzerki bat. Eta kale antzerki hori izan da misteriozko antzerki bat alde zaharrean, eta horrela, haur eta gaztetxo askok Halloween ospatu ordez, ospatu dute gau beltza eta euskeraz kale antzerki bat, ez da ikusi dute. Orduan, era hortako hainbat ekimen egiten ditugu. No, bestelakoak egiten baldin badituzue, joango gara. Erreferenteak, aipatu dituzu eta erreferente falta direla askotan entzuten dugun mantra da, ez? Baietz lauron artean, ba, zerrenda polita osatuko duzuela. Ez dakit, nik hasiko naiz, a ber, Illaski Serrano. Beste bat. A ber, asko dira, eh? Hainbeste. Bueno, ba, adibidez zuk aipatu dozuzenak, ez? Telleria anaiak izan daitezke batzuk, izan daitezke, pues, edozein euskara elkarte, <laughs> dauzkagula pila bat Euskal Herrian. Gero proiektu ezberdinak, ez? Pues, Errigorako proiektua adibidez, euskararen alde egiten dabela beste formatu batean. Ez dakit. Bueno, musika talde asko, ez? Nik uste gaur egun gainera musika talde gazteek osatutako musika talde desente ari direla. Osea, Ganibet bat bururatzen zait orain, adibidez, Josela hor topera, Zukena be bai hortik dabil. Bueno, horiek, musikan nik uste nahiko ondo gabiltzala, momentuz. Bueno, Barrakas komentatu duzu zuk, Gora Bihotzak ere hor bertan erreferente asko, doaz, ez? Bueno, gonbidatzen dituzte. Zure Bueno, txanda da, eh? Ez nik uste musika aipatuta esaterako Iruñerrian eta Iruña inguruan oso gauza interesgarria gertatzen ari diela azken aldi hontan, eta hor Iruña aipatuta, nik Laba aipatuko nuke, hor Gaztelu plazan dago, eta bueno, ba, sekulako ekimena iruditzen zait, ze, bueno, euskalgintzako beste hainbat proiektutan dabiltzanak dabiltza Laban, eta Labara hurbiltzen dira bestela euskalgintzan ibiliko eliaken, ezta, beste hainbat lagun, eta bueno, ba, sekulako lana egiten ari dira. Eta gero aipatuko nuke, eta ni tolosarra izanik eta inauteri zalea izanik, ezta? Ba, iparralden, ezta, inauterik nola bizi dituzten, eta hor, ba, maskaradak egiten dituzte, edo baukate beste formatu bat libertimendua izenekoa. Eta oso formatu interesgarria iruditzen zait, ba, lantzen dituztelako, ba, herri antzerkia, bertsoak, musika, kantua, eta dira herritarrak hori antolatzen dutenak eta aurrera eramaten dutenak, eta esaterako Baigorrin egiten da, eta iruditzen zait oso formatu interesgarria eta esportagarria beste herri batzutara, ezagutu beharrekoa, bai. Ba, ez dakit. Bueno, Iruña aipatu duzuela, nola ez, Albina Stardust, Divina Comedia eta Euskal Herriko drag guztiak ari diela nik uste dut, pues, paper oso beharrezko bat egiten. Ba, ez dakit, ba, euskaraz ari dien, hedabide, libreak edo alternatiboak, pues ez dakit, Hala Bedi bezala, halako espazioak, Liburutopia, no? Non azkenean, ba, batzen da pixka bat, musika, liburuak, poesia. Geuk hor, Ipar Euskal Herria aipatzen zenutela, bueno, hor badoz, ba, Xiberutz, Zutik, Puntu Kakotx, bai, gazteak dira, ez dakit, basoa beti bete abestia daukate hor single temazoa. Kabareta egite duten Altxalili, Prefosta elkartetik, Atarratzeko Prefosta elkartetik, dabiltzanak. Nik uste badaudela, batzuetan, eta hori Euskal Aventuran asko gertatzen zaigu, sartzen zaigu, begietatik sartzen zaigun horietara goazela, ez? Ba, orain modan edo ikusgarritasun handiena ematen zaien talde, elkarte, eragile horietara, ez? Eta gero apur bat horiek kenduta, ikuste duzu atzean badagoela mapa, nik uste mapa polita egin genezakela. Eta saretu behar degula hemen hegoaldekok, Ipar Euskal Herrikoekin, eh? Ez hor badaukagu muga bat eta ez ditugu ezagutzen ez da zer nahi den, eta oso gauza interesantea gertatzen ari dira, eh? Bai. Bueno, joango gara, ja, amaitzen. Idurre Eskisabel, Euskal Herriko Euskalgintza Kontseilutik, duela astebete gutxi, hau esan zuen, eh? Adierazten dugu euskara eta euskal hiztunen komunitatea larrialdi linguistikoan dagoela. Ados zaudete? Euskara ezagutu nuenetik beti egon da larria, osea, ez? Osea, beti egon da, no? Egoera horretan, gero eta igual, hiztun gehiago doaz, baina beti egon da arriskuan. Zuek esango duzue, euskaldun zaharrak. Ba, ez, eta guk, arnasgune batean bizita eta batzutan iruditzen zaigu oasi batean gaudela, ezta? Eta, bueno, ba, begiak ireki behar ditugu eta ikusi Euskal Herri mailan realitatea zein dan, eta bai, kezkatzekoa da, eta euskara larrialdi egoeran dago, eta hortaz jabetu behar dugu, eta martxan jarri, eta larrialdizko plangintzak martxan jarri, Bestela, ba, erabilera datuak kezkagarriak dira, eta ez gurean bakarrik, Katalunian kezkatuta daude katalanan egoerarekin, Galizian ere bai, eta gu zertan ari gara, ezta? Eta hona nola heldu gara? Guk hor komentatzen genuen, holako Idurreren kontra ez naiz joango, baina esan nahi dut. Ardura beti jartzen zaigula guri, ez? Eta esaten dugu, joe, larrialdi linguistikoan gaude ez dakit zenbat urtetan. Eta administrazioak non daude, eta planak non daude, eta non gaude. Zelan heldu, ez, osea, beti da, ez? Edo, bueno, gure sentsazioa da apur bat Euskal Herrian txanpiñoiek bezala elkarteen eta mugimendu, ez? Mugimenduetatik bultzatzen den kontu bat dala, baina gero, jo, baliabideak nortzuk dituzte, ez? Edo nortzuk erabiltzen dituzte, ba, horiei zer, eskatu beharko zaie, ez? Bueno, eskatzen zaie, badakit. Baina esan nahi dut, jo, ardura bakarrik gurea da. Beti, ez, berantza begiratzen da, eta, erabiltzen dozuenok gehiago erabili behar dozue, eh? Bale, bai, ondo, baina zer? Hor goitik norbait mugituko da? Estres linguistiko larrialdi guzti honen honi heltzeko, non, ez dakit, ez dakit. Guri hori, irakurri genuen esan genuen, a ber, mesedez, berriro honekin, ez dakit. Amorru puntu batetik, bai, ez dakit. Bai, osea, lehen gunien galdetzen osten Irunek eta esate osten, baina ei atzu iruditzen normalizatu dugun edo onartu dugun gauza badala, bai, osea, egize da egoera hau dala, baina eske ja heldu gara puntu batera esaten dugula, bai, hizkuntza gutxitua da eta larrialdi egoeran gauz, bale, eta ya está. Eta horrela pasako duguz beste ez dakit zenbat urte, eta bai, eta larrialdi egoeran dau. Baina hori, osea, irtenbidea bilatzeko ahaleginik eitzen da, bai, espazio konkretu batzutan, baina listo, hor geratzen da. Orduan, ba, bueno, igual hasi beharko ginake normalizazio, ba, bueno, egoera honetatik apur bat urtetan, ez? Eta esan, ba, bai, normalizatuta dekogu, baina ez ondai normalizatuta egotea hau, ez? Pues emongo dugu pausuek. A ber, nik uste dut gutxitua badagoela, baina ez dut uste desagertuko denik edo desagertzeko beharrik daukala. Osea, adibide bezala jarriko dut, nik baditut beste ama hizkuntza oso minorizatuak, nire, jaioterrian, ez daude ez da instituzionalizatua eta hala ere gaur egun bizirik daude. Orduan, badago nik uste dut dagoela esperantza puntu bat, eta nik uste dut hizkuntza guztiak ez dutela izan behar, adibidez, ingelesa bezala, ez dela hegemonikoa izateko leku bat, izateko garrantzi bat eta bizirauteko. Nik uste dut izan, no? Izan dela daiteke txikia, baina bizirik mantendu daiteke, eta nahiz eta ez izan munduko zerrendan bigarren postuan, pues bizirik jarraitu daitekela. Nik uste euskeraren berreskuratze partzial hau izan bada, izan dala, ba hor, gizarte mugimendu potente bat izan dalako, eta hiztun komunitatea konprometitu dalako, eta horrek jarri du berreskuratze prozesua martxan, eta gero instituzioek ere urrats batzuk eman dituzte, baina ez dira nahikoa, urrats gehiago eman behar dituzte. Eta lehen esaten dezuenakin, ba guztiz ados, guztiz ados. Eta ia, bukatzeko. Bueno, esan, esan. Ez, bakarrik esan nahi nebana da, pues batzuetan dala pa cumplir el expediente, ez? Esaten dana, pues hemen daukagu, ez dakit, plan bat euskara sustatzeko gazteen artean bai, baina gero benetan igual ez deko, osea, ez da errealitateagaz, pues, bat datorren gauza bat, ez? Da igual ez deko nondik hartu, ez nondik aurrera eraman, ez ezer. Eta azkenengoa. Aginte makila izango bazenute, zer egingo zenukete? Nondik hasiko zinateke? Na, a ber, egia da, toki guztietan, dohainik dela erderaz ikastea, baina nik izango banu, ez dakit nola esan duzun, aginte makila, ez dakit, egingo nuke euskara ikastea dohainik izatea. Ze nik uste dut mundu guztiak ez daukala euskaltegi batean ikasteko gaitasuna edo gaitasun ekonomikoa edo soziala, eta no, nire kasuan, ez, pertsona migrante bezala nire ikasketa prozesuan ikasi ez banu, oso zaila izango nuke. Ja zaila egin baldin bazait euskaldun guneetan sartzea, ba, eske bestela da ezinezkoa, eta gainera ordaindu behar duzuna, eta ikasi behar dituzun ordu guztiekin, osea, igual beharko zenituzke 50 urte ikasteko euskara. Bai, guztiz ados, euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa lortzeko, ba hor, zera, baliabideak jarri behar dira, eta hori, ba, doakotasuna ez da lortu euskaltegietan, eta hezkuntza formalean ere, ba, baliabide gehiago behar dira. Orduan hor aginte makia dutenek askoz gehiago egin dezakete eta egin behar lukete, eh? Eta gero bestetik, ba, ofizialtasuna Euskal Herri osoan, ez da, ba, oraindik ere, Iruñan, ez da, suhiltzaile izan nahi dutenek, eta hor langile, ez da, lan deialdi publikoetan aurkeztu, ba, alemana jakiteagatik hor meritu hori baloratu egingo zaie, eta alemana jakiteagatik zenbait puntu izango dituzte, aldiz euskeraz jakiteagatik ez, zero, ez da? Orduan horixe da egoera, eta bueno, ba, Ipar Euskal Herriko egoera ere, ba, horixe, ofizialtasuna behar du hizkuntzak, euskaldunon hizkuntza eskubideak, errespeta daitezen eta biziraupena bermatu dadin, eta bestetik, ba, hor aisialdian ere, ba, lortu behar genuke, ba, esaterako herrietan haurrei begira eta gazteei begira euskarazko eskaintza ez da areagotzea, eta bueno, ba, hor pantailetan ere lan asko dago egiteko, hor dago pantailak euskeraz ekimena, eta bueno, ba, hor urrats gehiago eman behar lirateke pantailetan ere, bai. Ez dakit, formula zein den, nik uste dut erabileran, ere eragin handi bat egin behar dela, ez? Osea, ikastearekin bakarrik nik uste hor ikusi dugula zein izan dan, ez? Buelta hori, ez? Ikasketan edo gero eta jende gehiago daki, baina erabilera gero benetan zein da, eta uste dut lotuta lehen esaten genuenarekin beharrarekin, ez? Erabiltzeko behar, ez behartu baizik eta sentitu dezagun behar dugula euskera erabili, ez? Eta berriro diot, berriro nik uste hor, administrazioek daukatela txorakeriak izango dira, baina kartelak eta begietatik sartzen zaizkigun gauza asko, horre herri batera edo bestera zoaz eta kriston aldea dago. Esaten duzu, ba, hemen, kartelak euskeraz daude. Eta txorakeri bat dirudi, baina horrek ematen dio indar bat, bultzada bat, ematen dio maila, ez, estatus bat hizkuntzari baita ere. Eta nik uste horretan ere eragin behar dala, ez dakit. Bestela bakarrik ikastearekin, bai, baina uste dut hor hankamotz geratzen garela. Bai, bueno, eta gero hor, atzo eduki nebalako lagun bategaz elkarrizketa, adibidez, AEK eta, holako lekuetan be bai, ez da bakarrik akademikoan zentratzen den gauza bat, AEKtik bai egiten da pila bat ekintza, eta dana dau lotuta, pues hori, aisialdiagaz, ez? Azkenean, ez dakit, AEKtik joaten die, ez dakit, mendira, bai. Mendira adibidez, ez? Orduan, emoten jakola garrantzia horreri, osea, aisialdi momentu horri eta lehen Irunek esaten ban bizipen positibo horreri, ez? Azkenien akademikoan ixten badugu, zuek esaten zenduen moduen, ez dugu aurrera egingo euskeraren ahalduntze edo, bueno, erabileran. Oso ondo, ba, bueno, gonbidatuekin solasaldia burutu dugu. Eta orain ohikoa litzateke publikoari galderak egitea, aukera ematea, baina horren aurretik Leo, Josu, Alaitz eta Irune, gonbidatuetako bati nahi duzuenari galdera bat egiteko, ba, eskatuko dizuet. Galdera pentsatu nahi baldin baduzue, Euskara Aventura zer erakusten dugun bideo bat, ba, jarriko dugu, bale? Niretako arazo bat dago eta Ba, ni neu izateko aukera eduki dudala. Jende berria ezagutzea, besteak ezberdinak entzutea, eta normalean, hola nire lagunekin eta hola, bai, saiatuko naiz euskara gehiago lantzen, besteko egiten zait, eta badaude holako gutxi batzuk uste. Pozik nagoela hemen zuen aukerarekin, Euskaraz hitz egiten ari dugu orduan, eta bai, hitz egiten bada, baina oso pozik nago saiatzen ari direla, Hori bertsolari gabe, denbora gabe, eta gehiago ikasten baina dugu. Nahiz eta hori izan, euskal ez, eta uste dut euskara euskal espedizioa, hori sartu duela. Espedizioa aukera ona izan da zuentzat, gehien bat euskeraz lehen hitza, euskeraz lehenengo pauso hori ematen. Beste gauza polit bat, bada, saberto lehen guztietatik bertan dela jendea, eta orduan, ba, beste euskal eta hizkuntza da, eta hau egiten du, euskal egiten du. Goxolan, nola pentsatzen Euskal Herriko txokoetatik jendeak ezagututa izan nintzela kapaz haiek ulertzeko eta erlazioa sendotzeko. Horrek egiten ere entzun ditu, euskaraz entzun dut, baita ere ikasi. Zentzen dut hitz egiten. Ben euskaraz aritu naiz, eta euskaraz kantatzen dut, dantzatzen dut, eta hori guztia. Bizi euskara, beti. Euskararekin eta euskaldunarekin baina azken aldian ba, gutxiago erabiltzen eta uste dut berriro ere piztu dela hor, ez dakit, hau aski jakia asmo dut. Dut, eta horrek erakusten dut ere euskaraz bizitzea posible dela, eta aurrera egitea bat. Azken finean, eman dira lagunak, sortu diren harremanak. Jendea kristona da, oso oso ondo da. Inoiz ez ondo laguna bat zahartzen, eta azkenean familia gara. Bueno, galderaren bat? Bueno, ba alde batetik, Josuri, bueno, euskara irakasle zaren heinean, eta beti esaten dugunez hezkuntzatik, ba, bueno, gazteengan eragiteko ahalmena dekogula eta, ba, bueno, esparru bat dala, ez? Ze, ez dakit, zer egingo zenduke zuk gazteen artean erabilera hori bultzatzeko hezkuntzatik? Bueno, nik uste eskolak asko egin dezakela, bakarrik ezin du, hoi argi dago, eskola bakarrik ezin du, baina eskolatik ere egin dakieke. Eta hor badira adibideak, eta guk gurean daukagu Euskaraz Bizi proiektua. Eta proiektua gurera iritsi izan Lizarrako ikastolatik, bai? Gure ikastolako irakasle bat aspaldi Lizarra joan zalako, eta jabetu zalako han patioan haurrak, euskeraz ari ziala Lizarran. Eta horren atzean zer zegoen, ba, Euskaraz Bizi proiektua, eta Euskaraz Bizi proiektua da hain justu, ba, hizkuntza bizipen positiboekin, lotzeko ahalegin hori egitea, ez da? Ba, txiki txikitatik, bai, afektibotasun hori, ez da? Transmititzea euskararekiko, eta ez txikitan bakarrik, gaztetan ere bai. Orduan, ba, eta gaztetan zer egin behar da? Ba, hiztun horiek aktibatu, ze horre badira gazte ekintzaileak eta saltxeroak, orduan, ba, haiekin bildu behar da, haiekin hitz egin, galdetu, nola ikusten duten egoera, zer egin nahi duten, entzun, asko hitz egin, baina batez ere asko entzun, eta hortikan, ba, ekintzak martxan jarri. Eta bai, martxan jarrita eta hor talde txiki bat martxan jarrita, ingurukoak ere mugitzen dialako. Bai. Bale, oso ondo, ba, orain, mahai-ingurua zabalduko dugu pixka bat, bai? Eta, bueno, bai zuei, bai publikoari, ez? Bueno, hemen Urduñako jendea dago, eta, bueno, ba, eskualdean, gazteen artean euskara ezagutza oso handia da, baina erabilera, non dago gakoa, prestigioa, autoestima, gaitasuna, zergatik lotsatzen gaitu euskarak? Publikoa hemen. Han atzetik. Ane, zu urduñatarra zara orain, baina, bueno, lasartekoa zara, a ber. Bai, nire ikuspuntua da, nire zona euskalduna han dago. Eta lasartetik Urduñara etorri nintzen, Eta, jo, notatzen dut euskaraz zekila, baina ez zutela hitz egiten. Eta, claro, nik nahiz eta beraiek euskaraz hitz egiten. Orduan hasieran beraiek erderaz hitz egiten zidaten, eta gero ja parrandan ausartu zian. Eta zorte hitz egiten zuten. Baina gero gehiago ezagututa, konfiantzakin eta hola, bai ikusten dut gero jendea neregana datorrela eta euskaraz hitz egiten dutela. Baina azkenen kosta egiten zaiela eta konfiantza falta horrek ere asko eragiten duela. Ze bai badakite, baina nola beraien artean ez duten hitz egiten, ez dute igual euskaldun zahar baten aurrean akatsik egin nahi eta orduan ba isilik. Bueno, besterik? Bueno, zuen artean norbait, ba, gonbidatuei galdera bat egin nahi baldin badio, nahi duzuen. Nik galdera bat egin nahi dut. Lehen hitz egin duzue periferiari buruz eta erreferenteei buruz eta bi gai horiek ba elkartuz, nola ikusten duzue, ez da kritika, baina nola ikusten duzue hedabide batzuetan euskal erreferenteak diren eta ba, adibide batzuk jartzearren Chill Mafia, Jon Gotzon, Aldaparena, Didako, ba, kide bat, euskararen erabilera ba, ez hain zorrotza edo dotorea erabiltzea, hori uste duzue gazteetan ere influentzia izango duela? Ez duzue uste beraiek ere euskal erreferenteak izanda ardura daukatela, ba, euskara hori ez edo ekiditzera edo ez dakit. Bueno, nik uste dut, osea, gazteek ja hitz egiten dutela batueraz, osea, ez? Euskainolez, inork eskatu gabe. Osea, ez dakit, batzuetan igual jartzen dugu euskaltzaindiaren ardura como norbanakoetan, eta nik uste dut baita dela errealitate bat, osea, eta hitz egin behar dugu hitz egiten dugun bezala, ez? Eta erderaz gure buruai baimen ematen diogun bezala horrela hitz egitera, ez dugu esaten, su estimado, ¿cómo anda usted? Ez, inork ez du horrela hitz egiten, nik uste dut egon behar dela. Ez uste duzu ez zuek? Bai, a ber, eske nik uste euskara irakaslea naiz, orduan ari naiz etengabe ez da ikasleei esaten hala ez egiteko, ez da? Baina, claro, hori egin naiz esaten Tolosan eta ingurune euskaldun baten, ez da? Nik uste oso diferente dala, eta adibidez, ba, EITB-n eta hedabideetan behar genukela askotariko erreferenteak, ez da? Ba, Chill Mafia eta halakoak bai, baina beste erreferente batzuk ere bai, eh? Ingurune erraldunetakoak eta euskaldunetakoak, hegoaldekoak eta iparraldekoak, orduan bai, nik uste hoi behar degula, askotariko erreferenteak izan hedabideetan, eh? Nik honekin kriston kontraesana daukat. Osea, eta da askotan espedizioan eta lantaldean asko hitz egiten dugun gai bat. Eta kontraesana da, baina bai egia da errealitate ezberdinak hartzen baldin baditugu, agian Jon Gotzonekin bat askok egiten dute, euskeraz hitz egiteko ohiturarik ez daukatenak. Agian euskeraz hitz egiteko ohitura daukatenek esaten dute, fa, tipo hau zertan ari da. Baina ohiturarik ez daukatenek, ostra, honekin hitz egin dezaket. Ze txarto egiten baldin badut, nire maila berdinean dago, ez? Akatsen bat egiten baldin badut, ez? Gero ere hor, hedabideekin eta gertatzen dana nik ere uste dut dala, zergatik jartzen dan jende hori. Esan nahi dut, da hizkuntza asuntoa, da grazia egiten digulako, bere jarrera horren nik uste ere horrekin jolasten dutela. Hizkuntzari eragiten dion, ba, seguruenik bai. Nik uste horrek, bai eragingo dio. Baina uste dut, erakutsi beharko genukena dala zein non dagoen muga, ez? Eta non dagoen ezberdintasuna. Hau da, nor ari den irratsaio bat egiten barre batzuk botatzeko, eta nor ari dan, teleberria irekitzen notizia edo zera serio bat emateko, eta orduan hor Jon Gotzon jarriko bagenu, ba bueno, igual, ez? Esate duzu, a ber, ze puntura arte, ez? Baina bai, kontraesankorra da, baina karo, nik uste dut ere begiratu behar nondik gatozen, ez? Esan nahi dut, zer da guri erakusten digutena? Ondo hitz egitera? Ba, depende non, eta ze herritan ere, ez? Baina, bai, ados egon naiteke zuekin. Osea, nik ere ez dakit zein dan erantzun zuzena, baina, bai, ez dakit. Bai, nik uste dut hor bat egiten dut Josugaz esan dabenien, egon behar diela euskal hiztun ezberdinek, ez? Osea, azkenean dana jartzen badoguz akademikoki onak direnak, ez da errealitatearekin bat datorren gauza bat. Orduan dana pentsauko dabe, jo, ba, nik adibidez ez dakit, eh? Eremu erdaldun bateko gazte bat, pues demagun heldu dala, hedabide batera lan egitera, ez? Baina, bueno, ikasi dago euskeraz, badaki euskeraz, baina igual ez da euskaldun zar esaten dugun moduan, gure iakulak guztetan euskaldun zar edo barri, baina bueno, ez dala, ez? Jo, ba, igual Jon Gotzonen moduko referente bat eukiteak hor, pues, ahaldunduko dau pausu hori ematera, eta urte batzuk barru, pues igual euskaldun zahar izatetik osea, parkatu, euskaldun barri izatetik euskaldun zahar bihurtuko da, ez? Orduan, nik uste dut ez dala, ez dakit, egon behar diela hiztun ezberdinak hedabideetan, eta leku guztietan. Nik faltan botatzen dut euskalki gehiago baita, osea, ez? Eta nik uste dut, como que kontraesankorra da, ze, osea, akademiatik kanpo hobeto ikusita dago euskalki bat erabiltzea, baina gero hezkuntzan eta halako komunikabideetan, ez, pasatu behar zara, batuerara. Orduan baita ere, nik uste dut dagoela jende asko ere aldatu behar duela bere hizkuntza pues, mekanikoagoa egiteko. Hori da, eta hor erregistro formaletan, ba, bai batu beharko dugu gaur eguneko aurkezleak ez da, ba, Teleberri, bueno, euskeraz, gaur eguneko aurkezleak, ba, hor, arek batuan egin beharko du. Baina bestelako saio batzuetan, ba, demagun barrakan, eta hor bilatu aniztasun hori, eta bai, kolaboratzaileetan, baita gonbidatuetan ere, eta nik hor faltan sumatzen dut Ipar Euskal Herriko, ez da, ba, euskalki horiek, presentzia gehiago izatea. Besterik? Bueno, ba, 5 minutu geratzen baldin badira, eta ez baduzue galderarik egin, ba, bueno, gonbidatuak agurtuko ditugu. Bai? Gogoratzen dizuet, ba hori, 10 minututan Julen Asperen bakarrizketa izango dugula Foru Plazan, hemen alboan daukagu Foru Plaza, eta bukaeran zizkamizkaren bat, baldin badago, bueno, orain da aukera, ez? Eta bestela, ba, besterik gabe, eskerrik asko Leo, Irune, Alaitz eta Josu, ez? Eta hona hurbildu zareten guztioi. Ondo izan eta, bueno, ba, beste batean ikusiko dugu elkar, bai? Ba, eskerrik asko.